Kaixo, arratsaldeon, bai, ondo. Paperezko enziklopediarik erabiltzen duzu? Bai, erabiltzen dituzu paperezko enziklopediak. Egia da pertsona ezagun bat hiltzen denean segituan aldatzen duzula datu hori Wikipedian. Ez da soilik egia, batzuetan esaten dute hil aurretik ere aldatzen dugula guk eta erabakitzen dugula nor hilko den. Baina egia da nahiko tematua gaudela hiltzen diren pertsonak Wikipedian berritzen bai. Inoiz, asmatu duzu Wikipediako artikulu baterako informazioa, nik dakidala ez. Agian bai, hori beste norbaitek esan beharko du. Zuk idatzitako zein artikulu zaude arroen? Dira pila bat. Ez dakit, oso pozik geratu nintzen gizon basatia artikuluarekin. Oso gustatu zitzaidan artikulua. Zerbait edo norbaiti buruz ez zenuke inoiz artikulu bat egingo? Nire buruari buruz ez nuke artikulu bat egingo. Egin zuen, que pasa gasolak. Eztabaidetan erabiltzen duzu Wikipedian komodina datuen zuzentasun argitzeko. Bai, baina ni saiatzen naiz ez egiten, ze klaru, hurrengoa da ja, baina hori zuk idatzi duzu, eta orduan ez du, besteak ez dute sinisten.